ezta? Bai, kaixo. Zer moduz, ja, onena hasten da, ez, nolabait esateko. Esan daiteke, nolabait garratzak goxatzen hasteko unea izan daitekeela, eta hori barruan dakazuen konpetidores hori argi dago, ez? Erronka hori da, berriro ere konpetitzea. Bai, egia da, aurre denboraldia ere ondo dagoela, ez? 6 aste prestatzeko, asko egoten gara elkarrekin, eta lan saio ugari, eta ondo joan da, baina guri gustatzen zaiguna da konpetitzea, igandeak, larunbatak, ambientea, eta puntua jokoan daudenean, eta alde hortatik, pozik, txapelketa hasten dalako, larunbat honetan, etxean daukagu lehenengo partidua, eta taldeak maila eman beharko du lehenengo egunetik, arerio on baten kontra jokatuko dugulako. Ez dakit uda nola izan da, luze xamarra edo Valdebukarako kolpearen ondoren argi dago irakaspen bat izan zela denentzat, futbola berarentzat, ez? Zuentzako, zaleentzako, kazetarientzako, denontzako, ez? Futbola, futbola da. Bai, alde tokatzen zaizunean ez duzu gogoratzen, ez? Gogoratzen dut bigarren B mailatik igo ginenean, gol pila bat sartu genituen azkenengo minututan eta aurrera egiteko, ez? Eta pasadan urtean ere bai, 80 puntu egin genituen, baina partidu asko azkenengo minutuan irabazita, eta orduan ez duzu gogoratzen, ez? Gauzak hola gertatzen direnean, eta kontran gertatzen direnean, gehiago markatzen du, ez? Baina hori ezin dugu esan ahaztuta daukagunik eta ez dugu nahi ahaztu, ze horrek, balio digu motivazio bezala, eta berriro txapelketari aurre egiteko, eta taldea prest egon behar da, ez? Alderdi positibotik oinarriari eutsi diozue, hori ez da erresa, klubaren babesa lehen egunetik izan duzue eta zaleek ere erantzun dute besteei. Hori azpimarratu zan, joan zen denboraldian, zaleek nola bat egin zuten taldearekin eta badirudi mantendu egiten dala, hori oso oso positiboa da. Ezin liteke beste era batera izan, ez? Ezagututa Eibarreko jendea eta hori beti gurekin egon dalako, eta badakigu kolpe oso gogorra izan zala, baina bizitzak aurrera egiten du, futbolak aurrera egiten du, eta gauza bidean, gauza on edo asko egin zituen taldeak, gauza on asko egin zituen zaletuak, eta oso urte bide polita izan zan, eta pena azkenean ez genuela lortu, baina hori ja atzean dago, orain dela bi hilabete pasatu zan, eta bi hilabete hauetan guk egin duguna da lan, ez? Lan, talde berri bat sortzeko, aurre denboraldi gogor bat, prestatzeko, eta guk buruan daukaguna da, hemendik aurrera daukaguna, ez, atzekoak beti, balio behar dizu, irakaspen bezala, eta gauza onetarako errepikatu behar direnak nire ustez asko edo gehienak direla, eta beste gauza batzuk ez zirenak ondo egin, edo hobetzeko daukagunak, hobetu, ez, batez be, beitu, gogoan eduki behar dugu lehenengo bi partidua galdu egin genituela, ze gero hirugarren partidutik aurrera, bi partidutan 4 puntuko media atera genuen, hori ia ezinezkoa da, ez? Baina bai daukagula hobetzeko, pasadan urtean lehenengo bi partidua galdu egin genituela, eta orain daukagu lehenengoa eta erronka hori, ez? Gogoan dut iaz eta taldea erabat berria izanik, denbora behar da, ez da erresa, maila berri batean egokitzea, hainbeste jokalari uztartzea, eta hori esan duzu, aurreko bi porroten ondoren, behar bada prozesua azkarra izan zen. Aurten ona dakazue oinarria finkatuta dagoela, joko proiektua ere mamitua dagoela, berriak erresago, batuko dira. Bide hori egina dago dagoeneko. Bai, hori da, pasadan urtean hutsetik hasi genuen proiektua, jokalari berriak gehienak, eta jokatzeko era bat eraiki behar zan, eta hori hartu, ez, eta uste dut oso azkar hartu zutela jokalariak. Baina egia da aurten, gehienak badakitela pixkat nondik nora doan gure jokoa, eta ze batzuk, errepikatzen dute aurten, eta barri batzuk etorri dira, baina ez hainbeste pasadan urtean bezala, ez? Jokalari garrantzitsu batzuk galdu ditugu, hori egia da. Eta oraindik jende gehiago etorri beharko da, ze jendea falta zaigu. Baina, lehenengo partiduari aurre egiteko nire ustez jende nahiko gaude, eta batzuk edo gehienak pasadan urtekoak, ez. Denboraldi aurrea polita joan da, ez? Alde horretatik, pozik egongo zarete, ez? Taldea dagoeneko lehiatzeko prest dago. Bai, bai, lehiatzeko prest dago, ez? Azkenean aurre denboraldia ondo jundan edo ez, emaitzak baino gehiago da, lesionatu aldetik, egia da pasadan urtean, ez gendula suerte gehiegirik eduki hasieran, Anaitzen lesioakin, Korrean lesioakin, arazo batzuk izan genituen atzekaldean, hasieran, Eta aurten ba, Badillo kenduta beste guztiak ondo daude. Eta, bueno, ba, hori ez, eta gero, bueno, ba, aurre denboraldian asko irabazi dugu, baina horrek ez dit gehiegi arduratzen, irabazi edo galtzeak, baina bai, ba, bueno, irabazte barriak etorri direnak batez be, ba, datoz talde beherago gelditu diren taldeetatik, eta nire ustez mentalidade aldetik irabazteak, edo hemen zer suposatzen duen irabazteak ikasi behar dute lehen bai lehen, eta horretarako balio izan digu baita ere aurre denboraldiak, ba, barriak ikusteko, ba, hemen irabazi behar dala, eta exigentzia, ba, egon diren taldeetan baino handiagoa dala, ez? Exigentzia hori jartzen diozu buruari, Bai. ekipo importantea da, eta lehen esaten zenuna, saria behar bada ez zen lortu, baina langa oso oso goian jarri zenuten. Bai, badakigu 80 puntu pilatzea berriro oso zaila izango zala, eta danok sinatuko genuela, baina saiatu behar gara berriro denboraldi on bat egiten eta lehiatzen, ez, pasa den urtean lehiatu ginen bezala. Bidea zaila izango da, ba, talde on asko daudelako, eta guk ere, ba, jokalari garrantzitsu batzuk galdu ditugulako, hori esan behar da be bai. Eta ia zelan egiten diogun aurre, ba, lehenengo partidu hauei, ez. Hasteko Tenerife, gogoan dut, azken aurreko partida oso oso ona izan zela Ipurua, antzeko moldeko taldea izan daiteke, proiektuari ere eutsi diote baina urte berezia haientzako, hirugarrena. Holako aurkariak izango dira aurten, eta hasteko Tenerife partida gogorra izango da. Bai, gogorra, ondo fitxatu dute, Garcés, Dauda, Jurado, jokalari onak fitxatu dituzte, eta pasadan urtean zeukaten basea ere badaukate, jokatzeko era ez da aldatu, ba, oso ondo joan zitzaielako horrela jokatzen, eta oso jakina da bere jokamoldea, eta ikusi izan pasadan urtean ze denboraldi egin zuten, ba, igotzeko gu bezala hor justu ibili zian bukaerara arte, eta nire ustez, ba, talderik onenetarikoa, ez, bigarren mailan. Aurrekariona izan daiteke partida borobila egin zenuten Ipurua, eh? Bai, partidu guztiak ez dira berdinak izaten, baina egia da pasadan urtean Tenerifen kontra jokatu genituen hiru partiduak irabazi eta kopakoa ere baita gauzak ondo egin genituela, baina hori badakizu, partidu bakotza ezberdina da, seguru asko azkena jokatu genuenaren konparatuz ezberdina izango da, ba, eurak ere partidu hartara behin ja sailkatuta etorri zirelako, eta bueno, partidu ezberdina izango da, eta espero guk ere gauzak ondo egitea. Bueno, 42 jardunaldi ikusita, zeintzuk zeuden, zeintzuk iritsi diran bai goitik bai behetik, urgentzia handia dago, batez ere hemendik kanpora historiko asko urtea daramatzatena saiatzen izen handiko klubak, a ze maila da bigarrena? Bai, bai, jendeak uste duena, baino zailago, ez? eta, bueno, pasadan urtean zoazenean, ba, Zaragoza batera, edo, ba, bueno, uste duzula zuk irabazi behar duzula, baino Zaragoza batek, urte asko ditu lehenengo mailan, igoera asko, Europako tituluak, ez dakit, horrelako talde asko daude bigarren mailan gaur egun, eta bueno, ez dit beldurrik emoten horrek, respetua bai, baina gu ere uste dut talde on bat garela eta demostratu izan dugula pasadan urtean, eta ba, guk zaila edukiko dugu berriro goian egotea, baina beste batzuk ere bai edukiko dute, ba, lehenengo mailatik datozenak, eta horiek nik ez dut ikusten errez, ba, horiek ere beti goian egotea, eta ze bigarren mailan oso talde onak daude. Laburrago egingo dugu euskaraz. Vale. Bueno, Gaizka, comentábamos, no se consiguió el premio, pero sois competidores natos. Y después de eso, que pase el verano rápido, prepararse bien, y es lo que habéis hecho, ¿no? Con ganas de empezar ya a competir desde el primer día. Sí, bueno, es un periodo bonito la pretemporada también, 6 semanas que estás trabajando todos los días con el equipo y construyendo cosas y bien, la verdad que es bonito, pero lo que nos gusta de verdad son los partidos, ¿no? Cuando hay puntos en juego y nos gusta competir, siempre lo hemos dicho, que creo que somos buenos competidores y el sábado ya tenemos que empezar a ganar, ante un rival muy bueno, que el año pasado estuvo a punto de ascender también y tendremos que hacer bien las cosas, pero con ganas de que llegue el sábado y jugar en Ipurúa otra vez delante de nuestra gente. Tenéis tiempo ganado, mantenéis bloque más o menos, con las nuevas incorporaciones decías que tienen que aprender a subir un escalón, ¿no? Dentro de la mentalidad, de saber dónde están, que hay que ganar, pero el trabajo está hecho ya, en buena. Alguna medida, ¿no? Eso os facilita la tarea quizá de salida. Sí, el año pasado empezábamos de cero con un equipo totalmente nuevo y había que trabajar todo desde el principio sin saber, ¿no? Y ahora, una vez que se fue cogiendo, pues yo creo que los jugadores lo cogieron muy rápido y el rendimiento fue bastante rápido e inmediato, ¿no? Pero este año es verdad que tenemos bastante ganado porque hay muchos jugadores que repiten y los mecanismos que tenemos tanto en ataque como en defensa están más cogidos, el trabajo en grupo, todo, y los nuevos que han venido, pues son los que lo tienen que coger, pero sobre todo lo que tienen que coger es la mentalidad ganadora, ¿no? Vienen la mayoría de equipos que han estado en la tabla más abajo que el Eibar, y aquí la exigencia no es la misma que han tenido en sus clubes, es mayor, aquí hay que ganar y la pretemporada nos ha servido para que esos jugadores nuevos cojan esa mentalidad de que juegues contra quien juegues, sea en pretemporada o no, el objetivo es ganar. ¿Satisfecho con la medida que ha dado el equipo, las sensaciones sobre todo de la preparación? Bueno, sí, hemos hecho buenos partidos, pero tampoco no le doy mucha importancia a eso. Más que nada es que no haya muchos lesionados. El año pasado empezamos con alguna desgracia de Anaitz, de Correa, no los tuvimos disponibles para el principio y este año tenemos más gente, o sea, menos gente lesionada, solo Vadillo hemos perdido y el resto, aunque no tenemos mucha gente, es verdad, faltan todavía fichajes de llegar, pero bueno, como en todos los equipos y nada, pues enfocamos el partido del sábado como el más importante, como van a ser todos, para cada partido el más importante y más cuando juegas en casa y más cuando juegas contra un rival que el año pasado demostró ser, de los mejores de la categoría. El reto es arrancar fuerte, es importante, ¿no? La gente está enganchada, sigue en la línea del año pasado, eso es muy bueno. Sí, nosotros la verdad que el año pasado, vivimos momentos increíbles con la afición y esperamos poder volver a repetirlos. Para repetir esos momentos, el equipo tiene que estar peleando por los puestos de arriba, ¿no? Y la gente siempre nos ha apoyado cuando nos ha ido bien y cuando hemos recibido golpes, también siempre han estado ahí y siempre van a estar, ¿no? Es verdad que ahora es agosto, que hay mucha gente de Eibar que está fuera y eso, pero seguro que estarán animando desde fuera y los que estén, seguro que, como siempre, estaremos siempre unidos, equipo, afición, club. Creo que esa es nuestra fuerza, esa fuerza no la tiene, creo que nadie, y tenemos que guardarla, ¿no? Parece que la gente ha interiorizado, ¿no?, el aprendizaje de lo que dejó el poso del final de temporada, ¿no? El fútbol es así, al final. Bueno, yo creo ya mirar más hacia adelante, ¿no? Digo que vivimos cosas increíbles, buenísimas, hicimos 80 puntos, batimos todos los récords en muchas cosas, en goles marcados, victorias, partidos sin perder en Ipurúa, todo, pero es verdad que fallamos el último día y eso está ahí. Ahora, eso no se puede olvidar y está ahí, pero hay que seguir adelante, la vida sigue, el fútbol sigue y ojalá podamos tener partidos como los del año pasado, partidos de playoff, partidos que te estés jugando el ascenso. Para estar ahí hay que remar mucho y la mayoría de los equipos no consiguen llegar hasta ahí. No voy a enumerar todos los equipos que tenían presupuestos grandísimos y clubes con historias muy superiores a las del Eibar, que no tuvieron ningún tipo de opción de pelear nada, ni ascensos, ni playoff, ni estar peleando por los puestos de arriba. Lógicamente lo que queremos es volver a estar en esa pelea, ¿no? Y una vez de estar en esa pelea, luego ya, lógicamente el objetivo ya sabemos cuál es, pero de momento estamos lejos y primero tenemos que demostrar desde el principio que somos una de esas plantillas que puede pelear, ¿no?, por esos 6 puestos que dan opción a estar en la pelea del ascenso. Y ya para terminar, uno de esos notables con vosotros fue el Tenerife, que más o menos sigue la línea con el mismo entrenador, proyecto. Es un poco el equipo, el rival que os vais a encontrar en buena medida en muchas plazas, ¿no?, con equipos históricos que llevan muchos años intentándolo y ahí se ve la dificultad de la empresa, ¿no? No, sí, la dificultad es terrible, ¿no? No tienes más que ver los que subieron el año pasado, Almería o Girona, o gente que lleva muchos años intentando, jugando playoffs y tenemos que seguir en esa pelea, o primero estar en esa pelea, porque para estar en esa pelea hay que ganar muchos partidos. Y ahora que empezamos desde el primero, ya vamos a jugar contra un equipo, un histórico, un equipo que el año pasado hizo una temporada muy buena, que ha fichado muy bien, para mí, lo que ha fichado muy bien. Incluso yo creo que puede incluso mejorar el equipo que tenía el año pasado. Y con un entrenador muy bueno que ya ha demostrado que ha hecho los dos últimos años al equipo estar en unas situaciones de crecimiento total y peleando por el ascenso. Y nosotros intentar dar una buena versión porque jugamos en casa y porque queremos empezar la liga bien, ¿no? Queremos empezar ganando, ¿no? Bai, oso ondo, gero arte.